Egoera honen aurrean arduradunak izan behar gara. Aprobetxatu egun hauek familiarekin pasatzeko eta gustatzen zaizkizuen gauzak egiteko. Kirola egitea oso gomendagarria da. Ni etxean geratzen naiz. Elkarrekin lortuko dugu. Etxean geratuko gara. Bai! Elkarrekin lortuko dugu. Gera zaitezte etxean. Kaixo guztioi, zelan zaudete? Etxean, ezta? Ni ere etxean nago. Baina badakizue gauza bat, orain etxean gelditzen bagara, laster, dena konponduko da. Venga, musu honi bat, agur. Kaixo, txikos, zer moduz? Ikusten duzuenez, ni ere etxean geratu naiz. Orain, gustoko ditudan gauzak egiteko denbora aprobetxatu behar dugu familiarekin egoteko, irakurtzeko, musika entzuteko. Eta inoiz baino arduratsuagoak izan behar gara orain, beraz, gera zaitezte etxean, zaindu zaitezte familia, bezarkada bat. Kaixo lastanak, zelan zaudete? Beitu, zuek bezala, ni ere nire etxean nago. Baina, badakizue gauzatxo bat? Egun hauetan arduratsuak bagara, laster, eskolan egongo gara berriro elkarrekin. Beraz, animo eta musutzu handi bat. Egun ondan hori. Zelan zaudete? Danok etxean, ez da? Seguro, ni ere etxean nago. Momentuz, mosutxo handi bat, eta basarkada erraldoia bidaltzen dizuet. Laster arte! Kaixo lastanak, zelan zaudete? Ikusten duzuen moduan, ni etxean dago, zuek bezala. Baina ez kezkatu, denon artean lortuko dugu. Musu bat, Guztiok elkarrekin eta batera aurrera egiteko momentua iritsi da. Horretarako, gera zaitez etxean, mesedez. Kaixo! Etxean zaudete ezta? Gu ere bai, batzutan pizka bat aspertuta gaude. Baina etxean ere gauza pilo egiteko dago. Adibidez, irakurri, jolastu eta morekin. Edo marraztu, eta etxean geratzen bagara, dena ondo aterako da. Musu, agur. Hain bereziak diren egun hauetan arduratsuak garela erakusteko momentua heldu zaigu. Bai hausnartzeko eta ikasteko. Ni etxean geratuko naiz. Kaixo, asko dugu ikasteko eta irakasteko, baina orain honetan etxetik egingo dugu. Ni etxean geratzen naiz. Yo también me quedo en casa, aunque me cuesta, pero me quedo. Elkarrekin lortuko dugu. Gera zaitez etxean. Arduratsua izateko momentua da. Gera zaitez etxean. Kaixo neska mutilak, zelan zaudete? Ikusten duzuenez, geu ere etxean gaude. Animo eta laster arte. Nik ahulenak babestu nahi ditut. Etxean gelditzen naiz. Kaixo lastanak, zelan, ni ere etxean nago. Laster elkarrekin egongo gara. Musu handi bat. Guztion artean lortuko dugu. Ni etxean geratuko naiz. Kaixo bihotzak, zelan zaudete? Etxean egon behar da, ezta? Baina ez da zer gertatzen. Aprobetxatu egun hauetan familiarekin egoteko. Laster pasako dala. Eta elkarrekin berriro egongo gara. Musutxo handi bat guztiontzat.